Egunon, gaur egingo dudana izango da azaldu JavaScript seigarrenarik eta egiteko egin behar duguna. Eta orduan, aurreko ariketa guztietan egin dugun bezala, egin beharko duguna izango da aldatu aldez aurretik egina daukaguna. Horrezegatik egingo dudana izango da aukeratu hementan dana, kopiatu eta sortu fitxategi bat berria, non jarriko dugun paste eta gordeko egingo dut. Vale, orduan bueno, esango dut hizkuntza dela HTML. Ze badakizue pues erlazionaturik daudela, azken finean HTML orrialde barruan egongo dela JavaScript kodigoa. Bueno, egon daiteke horri baten aparte, baina momentuz egiten ari gara horri berean. Eta gordeko dut file save as eta jarriko dut hemen mai gainean eta deituko diot adibidea 06 badaukate egina eta ez nahazteko izenak eta guztiari. Orduan, gorde. A ber, badakizu zer den ariketa honek bosgarren ariketan egindakoa. Azken finean, irekitzen baldin badot orain Firefox erabiliz, adibidez hemen agertuko zaidana, ireki fitxategia eta adibidea 06. Hau da egiten duena. Azken finean, pues badago pilota, mugitzen dana alde batetik bestera, eta badekot hemen paleta. Orduan, orain zer egin nahi dut, egin nahi dudana da, paleta jotzean, pues gorantza joatea, baina, karo, dago trampa. Eta paleta jotzen baldin ez badu, orduan, jolasa bukatzea. Orduan, hori da, honetan egingo duguna, noiz, adibidez, imagina zezuen. Momentu honetan hor jotzen duenean, orduan nola ez dugun asmatu jotzen paletarekin, orduan egin beharko zuena izango zen, esan, bueno, jolasa bukatu duela, momentuz. Ez dakit gero, badago aukera emoteko bizitza batzuk erabiltzaileari, esateko, bueno, ez da bukatu, beste saiakera bat duzu. Ez? Baina, bueno, momentuz, hori izango da praktika honetan egingo duguna. Orduan, hau utziko dotolan, eta, bueno, joango gara pizkanaka irakurtzen. A ber, hemen hasieran dago azalduta gauza bat, interesantia iruditzen zaidana, naiz eta haietako bat gero aldatu, beitu. Hori da, hemen dagoena. Gogoratzen baldin baduzu esati hau, esaten du, pilotaren posizioa dela kanbaz zabalera baino handiagoa, bueno, ken pilotaren erradioa kenduta, orduan aldatu zein norabidean mugitzen den pilota. Eta esaten dit, baldin eta gauza bera, baino pilotaren posizioa dela zero posizioa baino txikiagoa, orduan bebai aldatzeko elbidea. Orduan, hau jar dezakegu instrukzio bakar batean, eta hori da hemen esaten diguten. A ber, asuntua honako hau izango da, a ber, non utzi dudan, itxaron. Bai. A ber, ia, moldatzen nahi zen honekin, eta uste dut astu zaidala irekitzea, behar dudan beste gauza bat dela hau. Bale, a ber, asuntua honako hau da. Bale, a ber ondo ataratzen zaidan. Guk daukaguna da azken finean gure kanbaz, ez? Eta gure kanbaz marrasteko egingo dut holako gauza bat. Imagina zezue, hau dela gure kanbaz. Gutxi gora bera emetik eta gutxi gora bera emetik. Orduan, esaten ari garena da urrengoa. Imagina zezue guk daukagula pilota zentzu honetan mugitzen, baina, por dios, jarriko dotolan eta talka egiten duenean egin behar duena
da hau. Orduan, claro, kasu honetan, esaten duguna da, pilotaren posizioa aukendu behar dut, pilotaren posizioa hau baldin bada, instrukzio hoiekin esaten duguna ja salduta dago, egin behar duena da aldatu norabidea. Orduan, hau gertatzen baldin bada, hau egin behar du. Eta hau noiz da? Pues hau da azken finean canvas, osea, pilotaren posizioa dela X gehi delta X denean canvas width baino handiagoa. Hau da, canvas width ken ball radius. Bestera batean esan da, bueno, pilota ataratzen saiatzen danean. Orduan egiten duguna da aldatu norabidea hau eginez. Baina, claro, esaten didate, bueno, eta bestaldean gauza bera, ez? Osea, imagina zazue, pilota datorrela holan, eta talka egin behar duela. Baina hori, noiz da, pilota hemen dagoenean, ai, astu zaita aukentzea, parkatu. Pilota hemen dagoenean, justu hori kutzen, egin beharko duen, zein da bere posizioa? Jakinik hau. Dela canvas width. Pues esan beharko genioken, bueno, pilotaren posizioa X gehi delta X txikiagoa baldin bada 0, baina ez da 0 zehatz mehatz, hemen daukagu pilotaren erradioa eta gu gaude neurtzen erditik gehi ball radius. Orduan esaten dugu, pues aldatu berriro. Baina, eta badaukagu jarrita bi agindu ezberdinetan. Zer egin dezakegu? Batu, zesan dezakegu. Hau, edo hau gertatzen baldin bada, orduan instrukzio bakar batekin egin hau. Eta hori egiten da, ikusiko dut zuenez, beitu, kopiatuko dut eta jagero kentzen ditut bi hauek. Izango zan, kopi jarriko dut hemen eta uste dut astu zaidala hartzea azkenengo, bai, azkenengo hau. A ber, kopiatu dut gauza bera, baina da ikusteko zer egin beharko zenuketena. Azken finean izango zan olako gauzaren bat kenduko dut guztia. Eta honaino, eta jarri hau. Bi barra vertikal. Horrek izan esan nahi du, azken finean da gauza bera. Esaten dudana, hemen bi instrukzioetan, bi aginduetan, egiten ari dudana, bakar batean. Hemen esaten dit, pilotaren posizioa dela canvas zabalera baina handiagoa, orduan aldatu norabidea. Eta hemen gauza bera, posizioa da canvas zabalera baino txikiagoa, osea, 0 baino txikiagoa, orduan aldatu norabidea. Eta hemen esaten duena da, gauza bata edo bestea gertatzen baldin bada, orduan aldatzeko. Eta kendezaket hau. Eta hori da hasieran esaten duena. Eta gauza bera vertikalarekin. Printzipioz egin genuena izan zan jarri. Pilotaren posizioa 0 baino txikiagoa baldin bada, hau da, kanbazen gainean baldin badago, orduan buelta eman. Eta aldrebez, esaten duguna da, pilotaren posizioa kanbaz zabalera baina handiagoa baldin bada, osea, justu behan ikutzen baldin badago, norabidea aldatzeko. Orduan, badago aukera, pues, agindu bakar batekin, edo baldintza bakar batekin, zera, azken finean da, if, da, baldin hau gertatzen bada, edo
hau gertatzen baldin bada, aldatu ere norabidea. Orduan, azken finean esaten didatena da, bueno, goian ikutzen baldin badu, edo behean ikutzen baldin badu pilota, orduan aldatu bere norabidea. Eta ikusiko dozue, zelan naiz eta hau aldatu, eta okertu baldin ez banaiz, gauza bere egingo duela. Bueno, gordeko dut eta freskatuko dugu. Aber zer gertatzen dan, bale? Orduan, ikus dezakezuenez, pues gauza bera, bueno, a ber, trampa egin dut, eta hemen berriro. Baina ikusiko duzu zelan behan jotzean, momentuz gorantza duala, bale? Orduan, da beste bide bat gauzak laburrago egiteko eta normalki hori da bilatzen dana programatzean. Batxillerato bigarren mailan hartzen baldin baduzu, informatika erabiliko dugu beste hizkuntza bat, baina eske guztiak portatzen dira gutxi gora bera berdin. Bueno, orduan, orain, begiratuko dugu a ber zer esaten duen PDF-a, orain, bueno, the same thing can be done with the vertical movement, justu oraintxe bertan egin dodana, bale? Eta orain, aldatuko dugu gauzaren bat, dela honako hau ze, aldatu beharko dugu hemengo hau, gauza bat egin alizateko, ze hemen abiadura da finkoa, jartzen dugunean set interval drawpol 10 gogortzen dozu ezer zen hori 10 milisegunduro egiten duguna da hartu kanbazen eta kanbaz barruan dauden elementu guztien argazki bat, eta hori da erakusten duguna. Jarriko bago, hau da instruz, azken finean trampa egiten ari gara. Zebenetan guk ez daukagu mugitzen ari den irudi bat, ez. Baditugu argazkiak aldatzen ari diren une oro. Imagina zazue hemen jartzen dugula, ez dakit, una barbaridad, 500. 500. Bale, orduan, egiten ari garena da, ezabatu, dandana, zebeitu, hemen entrau bol draw bol zen edo bai ez, draw bol zer egiten ari gara? Ezabatzen ari gara rektangelu bat, eta zein da rektangelu hori? 0-0 ertzean azten dana eta canvas width, canvas height, hau da, egiten duguna da ezabatu kanbaz, bale? Eta orduan, ikus dezazuen hori freskatuko dut, jarri dugu 500, beitu benetan egiten ari garena da hemengo argazkia freskatu, eta klaro, nola esaten ari garen elementu guztiei lekuz aldatzeko aldatzen dira oso astiro, bale? Udan, instrukzio hori kasu honetan aldatuko dugu, beste leku batean jarriko dugu, baina beharrezkoa izango da gordetzea aldatu hori. Bale? Orduan, momentuz, egingo duguna zera izango da. Esaten dit, bueno, hau jarri lehen zegoen bezala, emoteko benetan mugitzen ari dala, ze hori da ilusio optiko bat besterik ez da. Aber non gorde egin dut lehen hori. Osteot hau dagoela draw ball funtzion draw padel, aki, jarriko dugu 10 milisegunduro emoteko benetan mugitzen ari dala. Eta orain esaten diate, bueno, hau ez dugu hemen utziko. Egingo duguna izango da, kendu momentu zemetik, ebaki, eta gordeko dugu aldagai moduan, hau da, datu hau, freskatzeko pantalla, bueno, kanbaz, 10 milisegunduro gordeko dugu orain aldagai bat bezala izango dela, interval deitzen dena, eta kopiatuko dut orain txebertan ezabatu dodana set interval draw ball 10, eta gogoratu instrukzio guztiak bukatu behar direla puntu koma batekin, karo, if batean ez da hori gertatzen, ze badakigu noiz bukatzen dan hemengo gako hau jartzen dugunean. Bueno, eta esaten didate, kasu honetan hau aldatu beharko dugula
eta honekin ordezkatuz. Vale, ikusiko duzue zer gertatzen den honekin. Vale, esaten didate, bueno, hau zen, gogoratzen dozu, ez? Hau da, goian jotzen baldin badu beherantz joateko, eta behean jotzen baldin badu gorantz joateko. Goian jotzen duenean, mantenduko dugu. Ze, begiratzen baldin baduzue, if. Bueno, 0 gehi ball radius edo ball radius es lo mismo. Esaten dit, goian jotzen baldin badu, egin beharko duena izango da norabide aldatu. Baina, bean ikutzen baldin badu, eta hori da non dagoen arazoa. Esaten dit, bueno, kendu hau. Eta ordezkatu honekin. Eta orain, ikusiko dugu zer gertatzen den. Kopiatu, itzatzi. Bueno, jarriko dugu polito, hau nola if barruan holan egon behar da, eta hau hemen. Orduan, azken finean izaten dit, baldin, pilota goian baldin badago, jotxean, buelta emoteko, norabide aldatuz. Eta bestaldetik izaten dit, baina behean jotzen baldin badu, atera behar du mezu bat, game over, hau da, bukatu dela. Ez egingo duena izango da document location reload, hau da, esaten di duena, aztu zein izan den hartu dugun dokumentua, ze behitu, lehen dokumentua zen my canvas, momentuz my canvas bukatu eginda, eta garbitu intervaloa, clear interval, eta zein da interval, interval da hau. Hau da, bukatu da jolasa, orduan ez jarraitu freskatzen irudia. Azken finean hori esaten diot. Aber, gauza bat, hau, azkenengo instrukzio hau hemen jarrita dago. Needed for Chrome to end game. Erabiltzen dozuen nabigatzailea, Chrome baldin bada bestela esan beharrezkoa. Bale, horrezegatik, bueno, badakizue Chrome ezaidala bat ere gustatzen izun bako nye baina, bueno, horrezegatik ezait gustatzen ez Edge eta Chrome, ze beti egin beharko dituzue gauza bereziren bat haietako batentzat. Eta ikusiko dugu abertzak gertatzen den, bueno, ikusiko duzue, momentuz, behan jotzean bukatuko da jolasa eta ezin izango dugu ezer egin. Bale, gordeko dugu eta ikusiko dugu abertzak gertatzen den. Freskatzen dugu. Eta bueno, berdin. Ai, dios mio, zer egin dut. Itxaron, konpondu behar dudala hau. Ene jainko maitia, zer egin dut nik hemen. Bai? If... Ez, if i gehi ball radius? A ber, ai, gorde, freskatuko dugu, aber zer egiten duen. Eta zer batik eratzen da hor, itxaron, eh? Aber konpontzen duen. Ai, badakit, badakit, falta da hau. Orduan PDF-an txarto da hori. A ber, berriro gordeko dugu. A ber, orain ondo egiten duen. Bueno, badakizue, los imprevistos del directo, orain bai. Eta zer gertatzen da hor, game over. Ados. Baina, karo, orain dik, nik ez diotesan paletari jotzeko. Orduan, kasu guztietan, behan jotzen duenean paleta egon edo ez, geratzen da eta bukatzen da jolasa, eta ja ez da freskatzen, geratzen da holan. Horrezegatik zegoen agindu hau, clear document location, eta badaukagu set interval hau. Orduan, ezabatzen da azken finean, document location reload honekin bukatzen da, eta hau Chrome honentzako. Eta orain, klaro, guk egin nahi duguna da detektatu ea pilota eta paleta talka egiten duten.
Eta talka egiten baldin badute, egingo duguna izango da pilota gorantzaioa joateko, bale? Hau da, kasu honetan, ikusten duzu, beherantz ailegatzean, zer gertatzen zaigu? Jolas, ai, holan ez, holan bai. Imagina zazue, datorrela ona. Karo, eta momentuz badago hemen gure paleta, baino paletak ez du detektatzen. Ez dugu jarri bide bat detektatzeko hemen gertatzen dana. Horrezagatik, behan jotzean bukatzen da jolasa. Ordan egin beharko duguna izango da. Paleta detektatzea gure pilota hor dagoela eta asmatzen baldin badugu pilotarekin eta paletarekin, orduan bueltatuko da lehen bezala. Bestela, hau egiten baldin badu, pues jolasa bukatuko da. Eta hori da iaia praktika zati hau bukatzeko geratzen zaigun gauza bakarra. Ikusiko dugu aber zer dagoen jarrita, eta esaten dit, bueno, letin, claro, esaten dit, bueno, gauza bat, hemen barruan geneukan else if eta daukagu hau, baina jartzen didate if bat hor barruan dela hau jartzen didate bakarrik zatitxo hau, eta orain azalduko dugu, baina, bueno, erraz ulertzen da, zein den horren esan nahia. Esaten didate, based if padel x zegoen gordeta lehenago, a ber, itxaron, a ber, astu zaidan. Ez padelekiz egon behar da hortik. Ah, bai, bai, bai zegoen gordeta. Bueno, orduan, zer esaten dit? Azken finean esaten didana da. Gauza bat. Else if. Es decir, que si toca abajo, menos el radio de la pelota, entonces bukatu jolasa. Baino, pilotaren X posizioa, baldin badago, paletaren bi muturren artean, hau izango zen paletaren eskumako muturra eta parkatu eskuineko eskerreko muturra eta hau izango zen eskumako muturra. Orduan esaten dit, posizio baldin badago hau eta hau artean, orduan aldatu norabidea. Gogoratu, bi barra vertikal da edo, hau edo hau betetzen baldin bada egin, eta bi i hauek jartzen baldin badugu, horrek esan nahi du and, hau da, hau eta hau gertatzen baldin bada era berean, hau da, pilotaren posizioa baldin badago paletaren muturren artean, orduan gorantza joateko, eta bukatuta dago, ez dago gehiago. Bueno, gero irakurtzen gordeko dugu hau, ikusiko dugu orain zelan funtzionatzen duen, eta ikusiko duzu ezein txarra den zegoen irakaslea honetan jolasten. Esaten du, modify the previous exercise with those elements that are explained in this document. Orduan, egin beharko duzuna izango da, pues, azaldutako eraldaketak. Eta egin beharko duzuna, eta pentsatu eber nun egin beharko dituzen aldaketak, edo aldaketa bakarra, make the ball move faster when it hits the paddle. Orduan, karo, ze beti baldin badu abiadura berdinean oso erraz harrapatzen dugu pilotaren logika eta egon gaitezke jolasten orduak eta orduak, baina grazia da, azken finean, paletarekin jotzen dugun bakoitzean bere abiadura aldatzea. Haber lortzen dozuen hori egiten. Eta bidali irakasleari beti bezala. Orduan, orain egingo duguna, izango da, etxernosun arrizaz, ikusteko zein txarra den irakaslea honekin. Haber, suposatzen da, ikusten dozue. Bueno, espero dut, joe.
Ai bai, zer egin du txarto? Itxaron ez, hau ez du egin behar, eh? Badago zeo zer txarto, itxaron, itxaron. Draupal... No, hau zen, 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 Draupal. If, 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 else, if. X, Paddle. A ver, Paddle with. A ver, deseo serás tú, Saidan. Egiten baño es dotuste. O sea, es atendido documento. Es if. Punto y coma, else. Ay, que me he cargado un else aquí. Parca tú. Else, orain. Eta irekitzen dut. Bai, oker bat zegoen. A ber, guardetzen dugun eta funtzionatzen duen. Ikusten duzue JavaScript ez duela batere laguntzen. Vale, orain honek ere ez du funtzionatzen. Alert game over, location reload. Eta arazo bat else hauekin, ez dakit non egin dodan txerto. Konpartuko dugu. If gave gable radius, eso no cambia nada. Dei, tarara, eta izten dugu. Else, if, canvas height, Gamble radius, au, if, paddle x and x, paddle width, else, alert, draw paddle. Ez dakiz zergatik ez duen funtzionatzen, dena den konponduko dut erraz. File open hau ez dakit da konparatzeko, aber zer dagoen, zein den dagoen ezberdintasuna. Hau egon behar da hemen. If ekiz, hau da goikoa da, hau, if Val radius. Vale, else if. Nik uste dute la posizioaren bat, baina ez que ez du bat ere laguntzen. Bueno, eta hau ondo dago, egingo dudana izango da hartu hori, eta hasi azken finean begiratu ez eurazkia katzen bat egin dudala eta orain ez dudala ikusten. Eireki fitxategia. Ireki fitxategia eta esango diot hau irekitzeko. Vale. Eta ikusten duzu zein txarra den irakaslea. A ver. Ei, orain bai, zer pentsatzen zenuela guztiz inutil nintzela, ez nada bain beterako, hainbesterako. Bueno, eta azken finean hau da, jolas egin behar duena. Gero, me, egingo duguna izango da jolasarekin hemen adreioak jartzen eta abar. Bueno, besterik gabe, espero dut azalpena erabilgarria izatea. Bueno,